Argazki kamera digital baten memorian gordetako irudiek bakoitzak berelekua hartzen dute, ordenagailuan gordetako dokumentuek bezala. Gordetzeko erabiltzen dugun artxibo mota, izenaren ondoan idatzirik agertzen den atzizki baten bidez adierazten da. Saterako, amabost.tiz edo ogitabederatzi.jpg. argazki kameraren kliska egiteko agintea sakatzean, memoria txartelean enkoadrean hartutako irudiaren irudikapen digitala grabatzen da. Irudikapen digital hori, kuadrikula edo piksel matrizze batez osatua dago. Argazkiaren piksel kopurua, argazkia egiteko aukeratu dugun bere izmenaren araberakoa izaten da. Pantailan ikusten ari zaretena argazki digital baten nabardura bat da. Artxibo bakoitzak bere berezitasunak dauzka eta haren aukeratzeak zuzen zuzenean eragiten du argazkiaren kalitatean, fitxategiaren tamainan eta eman nahi zaizkion erabileretan. Beraz, argazkildaritza digitalean gehien erabiltzen diren artxiboak ezagutzea garrantzitsua da. Az gaitezen, BMP bitmap esamoldearen kontrakzioa da. BMP artxiboek ez dutenez konpresiorik egiten oso dira handiak. Hain zuzen ere, horregatik ez dira interneten erabiltzen. Oro har, ordenagailuaren idazmaia pertsonalizatzeko erabiltzen dira. Formatu horretan gordetako fitxategiak BMP luzapenarekin adierazten dira. GIF, graphics, interchange, format esamoldearen moldearen laburdura da. Grafikoak elkar trukatzeko formatua esan nahi du. GIF formatua internet sarean erabiltzeko aproposa da, gardenkiak eta animazioak onartzen dituelako. Baina gehienez, berreun da berrogeta amasei kolore eta sortzi bit dauzkaten irudiak baino ez ditu onartzen biltegian. GIF formatuan gordetako fitxategiak .gif luzapenarekin adierazten dira. JPEG, Joint Photographic Expert Group, esamoldearen laburdura da. Argazkilari aditu batuen taldea esan nahi du. JPEG formatua galerak dituen formatua da. Izan ere, argazki bat alako formatuan gordetzen dugunean, haren hainbat datu galdu egiten dira. Dena dela, bera dugu argazkilaritza digitalean gehien erabiltzen den formatua. Zer dela eta kontra esan hori? Galdetuko duzue. Erantzuteko, esango dizuet, JPEG formatuak sortzen dituen galerak oso direla hurriak eskaintzen duen kalitatearen eta kompresioaren aldean. JPEG formatuan gordetako fitxategiak .jpg luzapenarekin adierazten dira. TIF, Tadget Image Fill Format, esa moldearen laburdura da. Etiketatutako irudien artxiboen formatua. Artxibo horiek dira bi plataformetan erabil daitezkeen bakarrak, Windowsen eta Macintosen. TIF artxiboak konprimiturik eta konprimitu gabe gorde daitezke. Gainera, galerarik ez daukan formatua da. Hau da, .tif formatuan gordetako irudiek ez dute bat informaziorik informaziori galtzen. TIF formatuan gordetako fitxategiek .tif luzapenarekin adierazten dira. Kompresiorik erabiltzen ez duen artxibo formatua da RAB. RAB artxiboetan argazki kameraren sentsoreak jasotako irudiaren datu guzti-guztiak gordetzen dira. Alako artxiboetan gordetako informazioak pixeleko hogeta amasei bit izan ohi ditu. Hori dela eta, memoria txartelean toki handia behar izaten dute, baina gero, irudia lantzerakoan eta doitzerakoan aukera gehiago izango dugu. Era horretako artxiboei negatibo digital ere deitzen zaie. Alako formatuetan biltegiratutako artxiboak, punto rab luzapenarekin adierazten dira. Dagoeneko ezagutzen ditugu artxibo formaturik erabilienak, baina zein erabili behar dugu ateratako argazkiak memoria txartelean gordetzeko? Argazki kamera digital gehienek JPEG formatua erabiltzen dute argazkiak gordetzeko. Esan dugu lehenago JPEG formatua galerak dituen formatua den arren, kalitate ona eskaintzen duela. Bestalde, Argazki kamera digitalek lan hori egiteko apropos jarritako aginte batez argazkiaren kalitate maila aukeratzeko abagunea eskaintzen dute. Irudiaren kalitatea eta irudi horren bereizmena ez direla gauza bera ere kontuan izatea komeni da, ikus dezagun. Bereizmena argazkiak daukan piksel kopurua da kalitatea ordea, argazkiari ezarritako konpresioaren araberakoa izaten da. Argazki kamera digital gehienek kalitate maila ezartzeko hiru aukera ematen dute. Ona, normala eta basua. Aholku bat emango dizuet. Erabili beti kalitate ona edo normala. Kalitate basua erabiliz gero, argazki kamera gehiegi konprimitzen du irudia, eta argazki etxipen garriak baino ez dira lortzen. Hala ere, irudi digitalak gordetzerakoan formaturik interesgarriena RAB formatua da. Izan ere, RAB formatuak irudia hartu den bezala gordetzen du, inolako ukiturik egin gabe. Ez haztu, zuen argazki kameraren eskuliburuan irudiaren kalitatea atala begiratzea. Kalitate maila nola aukeratu jakiteko eta irudiak artxibatzeko eskaintzen dituen aukerez jabetzeko